Eta egon da emetik holango retxazo modukorik, edo esan gure dut, edo maketoak, edo asurbaltzak, edo narrubaltzak, edo holango berbak erabiltzen ziren orduan, ez da? Bueno, bai, yo no creo. Bitu horrek, ganera, hain zera ibilizan zazu baten, ondi eta alen porazko, amintxe holango eta andra batek, ez da hostan neuri, nosotros éramos los primeros maquetos que vinimos. Bai, berak onartute ja balantxe dala. Nosotros éramos los primeros maquetos que vinimos. Ja, bai, egon zan hori gauzio, maketu gero, azur batzak, hori bai, Ze batzuk euskeraz bere ikizi eben? Hombre, hoxe ikizi ebena, ondo ganero, ondo, amitxe ondana, mutilek. Bai, horrek berrizko euskaraz zitzen dau. Horrek euskaraz zitutu. Bai, agitzianenkoak izen ziren, ez da? Bai, bueno, ez da, generalizau ez da hin. Baina asko ikesi da horrek, oia, logre ikesi da. Bai. Bai, horrek umetan etorrikoak, errestasun gehiago igual, ez da? Claro, gero, errestasune baino, lotzatu ez egiten euskaraz egiten ze. Behin kaskondutxu etorrezkero, hanki sartzo zu, ez da, euskaraz, barre egiten. No se van a reír más de mí, de gero geisha euskaraz horrein. En cambio, mutikotan, hanki sartu arren ez da lotzatzen da aurrera garrantzozu. Eta ikisteko bere errezau, ez da? Hori da.